Iepa gaztiak. Aurreko bideoan, logaritmoen kondaira bideoan planteatzen den egoeraren antzekoak ebasteko balioko zaizkigu logaritmoak. Eta bizitzako hainbat egoeretan ere agertzen dira. Adibidez, lurrikara baten indarra kalkulatzeko orduan beharrezko izango zaizkigu. Baina aurten, egoera konkretuak ikusi baino, nola ebasten diren ikasiko dugu. Beraz, logaritmoen hainbat propietate eta ebasteko moduak ikusiko ditugu jarraian. Hona hemen logaritmoen definizioa. Logaritmoek berreketekin erlazio handia daukate. Eta hemen ikusten dugun moduan adierazten dira. A, oinarria duen peren logaritmoa berdin x. Beraz, A logaritmoaren oinarria da. Eta P ematen diguten zenbaki bat. Eta guk topatu beharko dugu x. Hau da, topatu beharko dugu A oinarriaren berretzaile bat ematen diguna P. Orduan, A oinarriaren berretzaile bat ematen diguna P. Adibide batekin hobetu ulertuko dugu. Demagun ondoko logaritmoa ematen digutela. Bost oinarria duen 125en logaritmoa. Bost oinarria ber zenbat da 125? Guk badakigu bost ber 3 litzatekela 125, beraz, logaritmo honen emaitza 3 litzateke. Beste bat, demagun ematen digutela logaritmo. Kasu honetan, milioi baten logaritmoa kalkulatu behar dugu, eta oinarria ez da agertzen. Oinarria agertzen ez denean, 10 litzateke oinarria, logaritmo 10 bat edukiko genuke. Beraz, logaritmoaren oinarria 10 denean ez da jartzen, baina guk badakigu 10 daukala oinarrian. Orduan, ze zenbakik 10 ber zenbat ematen digu kasu honetan milioi bat, guk badakigu 10 ber 6 litzatekela milioi bat, beraz, logaritmo honen emaitza 6 litzateke. Orduan, hori laburtuz, oinarria ber zenbat ematen digu zenbaki hau, beste logaritmo bat. Hau ere, oinarririk ez duenez, 10 da bere oinarria, Orduan, 0,000 baten logaritmoa kalkulatu beharko dugu. Hau da, kalkulatu behar dugu 10 ber zenbat den 0,000 bat. Eta guk badakigu zenbaki hau lortzeko 10en berretura negatiboa izan behar dela. Hau da, bat zati 10, kasu honetan ber lau, zeren bat, bi, hiru, lau leku mugitu behar dugu koma, orduan bat zati 10 ber lau da. Eta gu badakigu bat zati 10 ber lau dela 10 ber minus lau. Beraz, logaritmo honen emaitza minus lau litzateke. Hauze, logaritmoaren definizioa, zer esan nahi duen eta nola kalkulatzen den. Orain, jarraian, hainbat propietate ikusiko ditugu. Hasteko, bi logaritmo erraz. A oinarria duen aren logaritmoa, oinarria eta ematen diguten zenbakia berdina denean, logaritmoaren emaitza beti da bat. Adibidetxo bat. Bi oinarria duen biren logaritmoa kalkulatzeko kalkulatu behar dugu. Bi ber zenbat den bi, eta guk badakigu bi ber bat litzatekela bi, baina ez da jartzen. Beraz, emaitza litzateke bat. Beste adibidetxo batekin, 10en logaritmoa. Kasu honetan ere, badakigu 10 dela oinarria, beraz, 10 ber zenbat da 10, kasu honetan ere badakigu dela bat. Beraz, oinarria eta ematen diguten zenbakia berdina direnean, logaritmoaren emaitza beti da bat. Hauze, logaritmo berezi bat da. Logaritmo nepertarra eta ln bezala adierazten da. Honelako logaritmoek zenbaki berezia dute oinarri bezala. Beraz, kasu honetan izango litzateke zenbakia oinarri bezala duen logaritmoa, eta emateko badakigu oinarria eta ematen diguten zenbakia berdina direnean emaitza dela bat. Beraz, logaritmo nepertarra
oinarrian e zenbakia duen logaritmoa izango da. Eta adieraziko dugu ln bezala. Bale? Bale, beste logaritmo erraz bat. Logaritmoa a oinarria baten logaritmoa a oinarria duena, bai, beti 0 izango da. Hau da, berdin zaigu ze oinarri daukagun, bai, bat zenbakiaren logaritmoa kalkulatzen ari bagara beti 0 emango digula, bai, ze begiratu. Bi ber zenbat da bat, ber 0 baizen, edozen zenbaki ber 0 badakigu dela bat, beraz, olako logaritmoen emaitza beti izango da 0, bai? Bale, beste bat, kasu honetan baten logaritmoa, bai, badakigu oinarria ez denez agertzen 10 dela, beraz, 10 ber zenbat izango da bat, 0 ere bai, beraz emaitza 0 litzateke. Bai, edozein zenbaki ber 0 bat denez, bai, baten logaritmoa kalkulatzeko orduan beti 0 emango digu, berdin zaigu ze oinarri daukagun, bai? Bale, bueno, bigarren propietate bat, bai? Biderkadura eta zatidura baten logaritmoa, bale? Demagun, honelako logaritmoa daukagula, bai? A oinarriko logaritmo bat, eta ematen digute P biderku zenbakia, bale? P biderkuren logaritmoa kalkulatzeko, bai, a oinarria duena, lehenengo zenbakiaren Pren logaritmoa gehi bigarren zenbakiaren logaritmoa kalkulatu beharko dugu, bai? Banatu dezakegu biderketa, bai, bidurtu dezakegu bi logaritmoen batuketa, bai, oinarria mantenduz. Adibide bat. Bi oinarria duen adibidez, 5 bider 3ren logaritmoa. Hauxe, bi logaritmoen batuketan bihur dezakegu, bai, bi oinarrikoak biak, eta bata 5en logaritmoa, eta bestea 3ren logaritmoa. Bale. Eta zatiketetan, ze gertatzen da? Logaritmo batean, zatiketa bat dudanean, hau ere banatu detzazket bi logaritmoetan, baina kasu honetan, beraien arteko kenketa izango da, bai. Goiko zenbakia, bai, goiko zenbakiaren logaritmoa, oinarria mantenduz, ken beheko zenbakiaren logaritmoa, oinarria mantenduz ere. Adibidetxo batekin hobetu lertuko dugu. Demagun ematen digutela 5 oinarri duen logaritmo hause, bai? Kasu honetan, gainera nahaztu ditut bi propietateak, ze goian biderketa bat dugu eta gero ere zatiketa bada goikoa zatibeko, bai? Beraz, aurreko propietatea eta hau nahaztuz, badakigu goiko atalean, bai, biderketa denez, bi zenbaki hauen logaritmoen batuketa dela. Hau da, logaritmo 5 oinarria duen biren logaritmoa eta 5 oinarria duen 3 errolauren logaritmoa. Hoien batuketa, bai? Eta gero, zatiketa bat dudanez, zatiketan bekoaren kenketa, bai? Egiten dudanez, beko logaritmoaren kenketa, bai? Errobiren 5 oinarria duen logaritmoa, bai? Biderketan batuketa, bihurtu dezakegu, eta zatiketa denean kenketa. Bale? Hauxe, bigarren propietate bat. Hirugarrena, berretura edo erro baten logaritmoa. Bale. Berretura baten logaritmoa hauxe litzateke, bai? Guk daukagunean a oinarri bat eta ematen diguten zenbakia berretura batenean, bai, berretzailea aurrera pasa dezakegu, hau da, k aurrera pasa dezakegu, bai, bider logaritmo ematen diguten logaritmoa, bai? Orduan, berretzailea aurrera ekar dezakegu. Adibidez, hemen ematen diguten hause, bai? 5 oinarri duen logaritmoa, bai, 3 berbiren logaritmoa, berretzailea aurrera eramaten badut, bi bider logaritmo 5 oinarria duena, bai, 3ren logaritmoa, bai? Bale, orduan, berretzailea aurrera biderkatzen pasa dezaket. Bale. Eta erroekin zer gertatzen da? Erroak badakigu berretura bihur daitezkeela. Bai, orduan, bihurtuko ditugu berretura, hemen ikusten dugun adibidez erro hau, bai, berretura, peren erro hau, berretura bihurtuta, badakigu dela P ber, hemen peren berretzailea, zati errotzailea, bai, hau, erroen propietate bada. Orduan, behin berreketa bihurtuta, aurrekoa aplikatu dezaket, berretzailea aurrera ekarri, bat zatiene, bider, geratzen zaidan logaritmoa, bai? Bale, adibidetxo bat. Erro 125-en 5 oinarria duen logaritmoa. Bale. Lehenik eta behin, erroketa edo erroa berretura bihurtuko dut, beraz,
bost oinarriko logaritmoa, 125 ber erdia, bai, ze hemen dauka bat, eta errotzailea da bi, ber erdia, eta orain, berreturen propietatea aplikatuz, erdia aurrera pasa dezaket biderkatzen, bider geratzen zaitan logaritmoa, eta kasu honetan, bueno, bagehitu dut aurreko propietate bat, ze begiratu, 125 ere, adira ez dezakegu berreketa moduan, bai, begiratu, 125 da, bost berriru, bai, eta kasu honetan, bost oinarria duen logaritmoa, bai, ematen duena bost berriru, bai, logaritmoen definizioa aplikatuz, bost ber zenbat da bost ber iru, badakigu dela, iru, beraz, hause, iru litzateke, beraz, geratuko litzaiguke erdia bider iru, bai, iru delako logaritmo hau, bai, bost oinarria duena, bost ber zenbat da bost ber iru, ba, iru, bai, eta biderketa hau eginez, bat bider iru, iru biren, bai, iru biren litzateke guztionen emaitza, bale, eta azkenengo bat, oinarri aldaketak, bale, demagun, honelako logaritmo bat dagoela, bai, oinarria da b, eta ematen diguten zenbakia p, ba, hau beti bihurtu dezakegu, bai, daukagun oinarria aldatu dezakegu, bai, b beharrean jarri dezakegu a oinarria, bai, eta logaritmo p-rena, baina a oinarriarekin zati logaritmo, bai, a oinarriarekin ere gure lehengo oinarriarena. Hau da, a oinarriko logaritmoak kalkulatzen jakinez gero, imaginatu, haren a oinarria duen logaritmoan badakigula kalkulatzen edo maitza dakigula. Bai, orduan, eta berena ez, bai, orduan, bihurtuko dugu beste a oinarri duen zatiketa honetan, bai. Bale, orduan, formula honi esker, b edozein oinarriko logaritmoak kalkulatu ditzazkegu, bai, a oinarriko logaritmoak jakin badakizkigu, bihurtzen dugu berena haren logaritmoak eta horrela kalkulatu dezakegu. Bueno, pixkat rollo ematen duen arren oso erraza da biratu. Adibidez, kalkulagailuko log tekla sakatuta, bai, logaritmo hamartarren emaitzak lortzen ditugu, demagun. 10.000 oinarria duen 10.000aren logaritmoa, bai, ba, log 10.000, bai, 10.000aren logaritmoa berdin eta emaitza lortu dezakegu, lau. Bai, beraz, logaritmo hau, lau litzateke. Bai, adibidez, kalkulagailuak, log teklak, 10 oinarria duten logaritmoak kalkulatzen ditu. Beraz, guk bihurtzen bai ditugu gure logaritmoak 10 oinarrira, bai, honela, kalkula ditzazkegu, adibidez. 7 oinarria duen 80ren logaritmoa. Bale, 7 oinarriko logaritmoak ez dakigu kalkulatzen, baina 10rekoak kalkulagailuaren bitartez, bai, beraz, bihurtuko dugu logaritmo hau, 10 oinarria duen logaritmoen zatiketa honetan, bai, formula hau aplikatuz. Hau da, gure oinarria dakiguna 10 denez, ba, goian jarriko dugu log 80ren logaritmoa, bai, zati orain oinarriaren logaritmoa, beraz, 7ren logaritmoa, bai, eta bietan 10 oinarria. Eta hau kalkulagailuak egiten badakienez, badakigu, bat sakatu beharko dugula, log 80, zati log 7, berdin eta emaitza izango dugu. Bai? Beraz, 7 oinarria duen 80ren logaritmoa, 2,25 eta bar izango litzateke. Bale, ba, honetxek izan dira propietate guztiak. Eta hauek denak nahaztuz, logaritmo asko askatu ditzazkegu, bale? Bale, apurka-apurka, ariketen bitartez, lasai, zeulertuko dugu.